enpresa batzuk berdintasunaren alde lan egiteko prest, hau helburu estrategiko bat bezala hartu dute. Honek suposatzen du euren enpresak beste era batera antolatzeko konpromisoa hartu dutela, eta horren ondorioz talentua bertan mantentzea lortu dute, emaitzak enpresan hobeagoak dira, eta zentzu horretan guk diru laguntza batzuk ematen dugu, batez ere 250 langile baino gutxiago dituzten enpresei diagnosiak egiteko, berdintasun planak egiteko, eta ematen diren egoera hauen aurrean soluzioak bilatzeko, ez? Eta pozik gaude, diru laguntza horietaz aparte badaude 100 enpresa inguru Euskadi mailan, ziurtagiri bat dutenak, berdintasunaren alde lan egiteko konpromiso bat, euren arteko sare bat ere osatzen ari gara, uste dut badagoela bidea egiteko, baina oso importantea dela baita ere ikustaraztea badaudela berdintasunaren aldeko apostu sendo bat egin dituzten enpresak, eta horiek erreferente izan behar dira beste batzuentzat, eta gai hauek ez dira bakarrik justizia sozialeko edo justizia sozialari edo eskubidei, emakumeen eskubidei erantzuteko zerbait, baizik eta ekonomiagaz ere guztiz lotuta daude, ez? Eta hau ez dugu guk berdintasun institutuetatik esaten, ez? Bakarrik ekonomia arlotik hainbat ikerketa eginda daude, eta hor argi da garbi azpimarratzen da emakumeen talentu guztia aprobetsatuz eta berdintasunaren alde enpresetan eginda hainbat bilioi euro lortzeko Europako ekonomian gehitzeko aukera dugula, ez? Beraz, uste dut bikaintasunarekin guztiz lotuta dagoela enpresetan berdintasunaren alde lan egitea, ez da?